Arratsaldeon, Aldundegira hurbildu zareten guztioi, pantailaren beste aldetik jarraitzen gaituzunoi eta Euskal Herriko txoko desberdinetatik etorri zaretenoi, mila esker eta ongi etorri. Urduñako Gazte Asanbladak eta Aiaraldeko Euskaldun Kontseilutik eskutik antolatu dute gaurkoa. Gazteak euskara eta olioa bezalakoak diotenei, gaur oker dabiltzela erakutsiko diegu, eta gazteok dugu hitza eta badaukagu zeresana. Lau gonbidatu berezikin egingo dugu solasaldia, eta ondoren oholtzatik jauzi eta publikoarekin nahaztuta iritziak partekatuko ditugu. Eta eguna izteko, Foru Plazan Julen Azperen bakarrizketa izango dugu, bai? Sarrerarekin bukatu dut eta hasiko gara gonbidatuak aurkezten. Lehenengoa, Gasteiztik dator, irriarekin edo serio komunikatzaile totala, oholtzan eta telebistan ondo aritzen da, eta arrazakariaren aurka eta LGTBI+ eskubideen aldeko militantea da. Leo Bueriberi, mila esker gurera hurbiltzeagatik. Kaixo, arratsaldeon. Zure aurkezpen txartelak transfeminista dekoloniala dio. Ziurzuk nik baina hobeto azalduko duzula. Batez ere, txartel askoz, etiketa askoz betetan nago, baina, aurkezpenean dioen bezala, transfeminista dekoloniales, azkenean, bai dagoela feminismoaren aldeko posizionamendu bat, baina bai ikuspegi transfeminista batetik, hau da, patriarkatuaren zapalkuntza jasotzen dugunon artean, ez bakarrik emakumeak sartuta, genero bizientzak eta abar, eta, baita ere, antirrasistatzat hartzen dut nire burua, militantzia antirrasista ere egiten dut, eta batez ere, bide dekolonialetik edo antikolonial batetik ez, kolonizazio prozesu bat eman da ez gure historia, maila lurralde batean, baina baita ere bai egonda gure pentsaera eta gure mundua ikusteko kolonizazio bat edo kolonialidade bat, eta horrekin apurtzeko asmoan, nago beste kide askorekin bat. Primeran, eta jarraituko dugu gure gonbidatuekin, nork ez du Euskara Abentura ezagutzen? Gaurkoan, ondoren ez da gazterik geratuko euskaldunak ez dakienik. Horretarako, dugu hemen Alaitz Elizburu eta Irune de la Maza. Forua eta Getxotik etorritako pedagogo, hezitzaile eta Euskal Abenturako koordinatzaileak. Mila esker hemen izateagatik. Kaixo, arratsaldeon. Baduzue lema edo gerra oihu bat Euskara Abenturan? Bai. Eta zergatik? Farkatu. Bai, badaukagu alde batetik, gure lema edo dana, gure lema Euskara Abenturako lema da isioki dugu. Isioki dugu, elkartea sortu zanean, 2015an elkartu ziren elkartea osatzen zuten, elkartekideak. Eta, hor pentsatzen ez, halako proiektu bat sortu nahi zutela, gazteen artean, Euskara sustatzeko, eta prozesu horretan, ideia zaparrada batetan, isioki dugu bururatu zitzaien, esan nahi duelako piztu dugu, edo abiatu dugu, edo horako zerbait ez, orduan, Euskara Abenturarekin lotura eginda, eta proiektuaren helburuekin lotura eginda, gazteek ere, piztu dutela ez, eta Euskarari, tartetxo bat emateko aukera hori, abian jarri dela proiektuarekin batera. Eta hortik, gure gazte parte hartzaileak isiokitarrak direla, esaten dugu ez, gure parte hartzaileen artean, isiokitarrak. Kamiseta laren jazdoaz, hemen daukagu bat, horratzean, igual lotzatuko da, baina... Eta gero bestalde batetik, badaukagu baita ere oihu bat, egia esan ez dakit esaten zergaitik oihu hau, baina, izan zen ura, Euskara Abentura, rimatzen zuelako nik uste ez, Irune? Osondo, eta azkenengo gonbidatu egoa, barrunengatik eta txoletengatik ezaguna den herritik dator, Euskalgintzan ere mamiaren parte da Tolosa, Gaultzaundi Euskara Elkarteko zuzendaritza batzordeko kidea, irakaslea, dantzaria,
hainbat gauza egiten dituzu. Josu Lizarralde, mila esker gurekin egoteagatik. Bai, eskerrik asko zuei. Urduñaren beste aldean Burgos dugu. Tolosaldean hor ere euskara taldea behar duzue? Bueno, bai, Tolosaldean ere euskara taldea behar dugu, zeatik gure hizkuntza gutxitu dalako. Ordun, hizkuntza gutxitu batek behar ditu hizkuntza hori bultzatzeko taldeak eremu guztietan, orduan Euskal Herri guztian behar ditugu euskara taldeak, bai eremurik erraldunenetan eta baita arnasguneetan ere. Eta Tolosaldea arnasgunea da, Tolosan euskara desente entzuten da, baina beti ez da horrela izan. Hor, 80 egoera oso bestelakoa zen. Horre, askotan esan izan da, Tolosako euskera da euskera ona, ez da, imitatu beharreko euskera, Tolosako euskera. Baina hor, Kike Amunarrizek eta 80 15 16 urte zituztela, beraiek esaten dute, beraiek euskeraz akats bat berare ez zutela egiten. Zeatik, gaztelera gutxian aritzen zialako, ezta? Bueno, egoera horri buelta eman zaio, eta gaur egun Tolosako kaleetan euskera desente entzuten da, baina hori izan da lan asko egin dalako, azken urteetan. Lan asko egin da, eta lan asko egin arren, Burgos aipatu ez du, baina oraindikan ere Tolosan momentu eta egun batzuetan, irudi Burgosen gaudela, ez da, nire euskera, nire gaztelera asko entzuten da, orduan euskera taldeak lanean jarritu behar du. Bestetik hor daukagu oldarraldi judizialan gaia, eta, azken epaietako batek, gure eskualdei ere eragiten dio. Orduan hortan ere, euskara taldeak egon behar du hizkuntza eskubideak babesteko. Eta azken baten, gure hizkuntza egoera zaurgarrian da hola, beraz, babestu eta laundu egin behar da, aur txikiak bezala. Aurrak txikiak dianean, zaindu egin behar dira, babestu egin behar dira, zaurgarria dira, eta euskara ere egoera hortan dago. Primeran solasaldiarekin aurrera egingo dugu, eta galdera batzuk egingo dizkizuet, bai? Lehenengoa, igual pizkat pertsonala. Euskaldun berriak, ala Euskaldun zaharrak, zer zarete, bakoitza? Nork hasiko da? Igual nik ez du ala hitz egin. Bueno, ni eta hau askotan elkarrekin hitz egin dugun kontua da. Euskaldun berri eta zahar, zer dan edo non dagoen muga, ez? Euskaldun berri noiz uzten dio pertsona batek Euskaldun berri izateari, ez? Beti, nik uste, etiketa horrekin, ez? Ni txikitatik eskolan hezkuntzan bai euskeraz ikasi izan dudala, nire gurasok ez dakite euskeraz, familian ez da euskeraz hitz egiten. Amamarekin hitz egiten nuen, baina getxostarrez hitz egiten zuen, ez genuen elkar ulertzen. Eta nik horrela definitze dut, ez, nire burua, bai, beti euskaratik hurbil eta gero adin batetik aurrera bai euskaraz bizi, ez, baina alik eta gehien egiten dudala. Baina Euskaldun berri, Euskaldun zaharretik eta hori, aurrekoan ere ginen hitz egiten, usten du apur bat alde batera, ez? Uste dugu Euskaldun berrientzako gehien bat, dala freno bat bezala, ez? Ez zu Euskaldun berria zara, ez? Orduan hor zaude beste maila batean, ez? Eta orduan, Euskal Aventuraretik ere batzuetan horri egiten diogu buelta edo ezabatu nahi hori, ez dakit lortuko dugun, baina apur bat horrela. Zu, Leo? Definizioak esaten duen bezala, ni izango nintzateke Euskaldun berria, baina oso ados nago zuek esandakoarekin, ez? Osea, ez garela inoiz izango Euskaldun zaharrak naiz eta zahartu, ez? Osea, euskara beti jaio berria izango da. Eta bai, Euskaldun, ez dakit galdera entzuten nahi nazen, edo ez galdera batera ondoen, baina horrela hartzen du burua. Josuzuk? Nik berriz euskara etxean jaso nuen, eta txikitan etxean erabat euskara egiten genuen. Eta gero noski eskolan, bai gela barruan, bai gela kanpoan oso giro euskalduna izan dugu, eta lagun artea ere oso euskalduna izan dut, egia esan, sorte hori izan dut, eta guk barrian beti euskaraz egin dugu, eta hor, harreman sare gehienak euskaraz egin ditut, eta, segurazko hemen orduñan hori ala ikia zaila izango da, baina Tolosan, kasu askotan, hori posible da, eta hoxe da nire kasua. Nire kasua nire bai. Nire kasuan bai testu inguru euskaldun baten jaio nazela esan daiteke.
arnasgunetako batean. Orduan, bueno, esan aldot, aukera izan dudala bizitzeko euskaraz, bai lagun artean, bai, bueno, akademikoki, bai, bueno, familian, eta bar. Egia da, niretzako izan zala igual, ez dakit, txoke realitatearekin txoke bat, igual unibertsitatera joan nitzenean, ez? Bilbon ikasi nebalako, eta orduan konturatu nitzelako, bueno, badauela beste realitate bat, ez? Ez da nahobea, ez txarragoa. Ez dut aipatu, baina Euskal Herriko txoko batean jaio nintzen, Ginea Ekuatorial, eta berez, pertsona migratzaile bezala edo migratzaileen seme-alaben arteko bat naiz, nire etxean ere euskaraz zuen inork hitz egiten, nire ikasketa prozesuan zehar joan naiz euskara ikasten, eta hasieran pixka gogorra ze azkenean ibilbide hori bakarrik egin behar izan nuen, ez neukan babesarik edo laguntzarik klaseko gauzak aurrera eramateko, eta bai egia da, igual aurrerago, como que urte askotan zehar euskara niretzako izan da ikasketekin lotutako zer bat, eta gainera artifiziala, eta pixkat sentitu izan naiz intruso bezala, hau ez dakit nola hartu hau, ez da nire hizkuntza, hitz egiten baldin badut, ari naiz, ez dakit, zerbaitetaz jabetzen, ez dakit, pixkat horrela, limbo batean gaur egon, esaten dut euskalduna naizela, eta onartzen ez duenak, soportatu dezan. Bueno, Tolosa, Gasteiz, Forua eta Getxo. Nola bizi duzue bakoitzak euskaldun izatea egunerokotasunean? Zein da zuen inguruko argazkia? Zikonaz? Bale, bueno, niretzat euskaldun izatea lotzen dut sentimentu batekin, nortasunarekin, eta benetan erabaki batekin edo autu batekin, ez? Azkenean, bueno, batzuk erraztasun gehiago dute beste batzuk baina azkenean, naiz eta, nola baita esateko, nire ustez ez da euskaldun izatea erentzia bat, ez? Ez da gurasoak edo familia izan da euskalduna, orduan nibe bai, ez? Azkenean, euskalduna izatea nik uste dut baldintzatzen dabela, bueno, benetan gure hizkuntzatik abiatuta noski, autu hori egitea eta euskaraz bizi nahi izate hori, ez? Izan alda pertsona bat, bueno, familiatik ez jatorkona, adibidez, euskara, baina benetan euskaraz bizitzeko autua egin badau, euskalduna nik uste dut hori dala izatea, ez? Bale, nire argazkia, nik uste dela, nire kasuan getzon da borroka konstante bat, ez? Nik inguruan edo lanean, Euskara Abenturan euskaraz, ez? Dantza taldean nahi ez baita ere, gero egunerokotasunean nire inguruan erosketak egiterakoan edo kuadrian beran guk gazteleraz egiten dugu. Orduan, nik uste dut euskaraz bizi nahi dugunok edo autu hori egiten dugunok ditugula herrian eta gure inguruan fitxatuta, zein lekutan eta zein pertsonekin aritu gaitezkeen euskaraz, eta orduan momentu horiek aprobetxatu dituzu, euskaraz egiteko. Gero ere, apur bat indartsuago sentitzen baldin bazara, gazteleraz dauden espazio horietan, igual saiatu egiten zara, holan euskera mendiketa, baina beti zara, badatorremen la petarda de turno, berriro euskerarekin, eta danok ez dakigu euskera, orduan zergatik, bueno, nik uste rollo hau danok entzun dugula noiz baiten, orduan nire argazkia apur bat hori da, ez? Eta bueno, nik uste egunaren arabera doala, indartsu zaudenean, esatu zu, bueno, listo, eta ez zaudenean, esatu zu, gazteleraz hasiko naiz, bestela berriro hasi behar naiz ni arrazoitzen zergaitik, orduan hori da apur bat, nik uste nire realidadea bintzat getzon, hori da. Bueno, Tolosaldeko gaur egungo argazki egiteko pixkat bilakaera uzet kontun hartu beharrala. Behin bati entzun nion Tolosaldeko euskaran egoera zaizala, izan zikekela donuts baten tankerakoa, ez da? Donutsa, erdian zuloan genuke Tolosa, eta Tolosan erderaz eikentzan, eta inguruan berriz geruza euskalduna, ez da? Eta hori zan, 80ko hamarkadan egoera, eta lehendabiziko kale neurkeran eta datueko irakusten zuten. Tolosan eikentzala euskeraz, elkarrizketen 129 kalean. Eta, bueno, 129 orokorren eta gazteen artean 121 egiten zuen euskeraz, 85ean.
gero urte askotan egindan lanari esker, ezta, egoera horri buelta eman zaio, ez da inolako miraririk izan da, lan asko egin dela, eragile sozialek lan handia egin dutela, eta beraz, azken kale neurketeran emaitza izan da, euskeraz diela kale elkarrizketen 52%. Eta gazten artean 60%aren bueltan gabiltza, ezta? Hoi da, Tolosako argazkia, oren 2024an. Eta gero bestetik genuke geruza euskaldun hori, eta hor azken urteetan egoera ere aldatzen nahi da, ezta? Horre, gizarte mugimendua dala medio, ezta? Migrazioa, euskararen egoerak aldatzen nahi da arnasgune horietan, ezta? Erabilera jetxi eginda eta erabilera hori jetxi da ezagutza ere jetxi egindalako. Eta horren arnasguneko herriri txikienetan egoera hori ere aldatzen nahi da. Eta Gasteizko argazkia? Esan gau nuen Gasteizko argazkia berezia dela, baina ez dakit niretzako da igual referentzia bakarra, eta gutxienez Gasteiztik kanpoko ikuspuntu batetik da, ostras, jaiten duzu euskaraz, baina ez beltza zelako, gasteiztarra zelako, ez? Orduan, ez dakit, egia da, pues igual Gipuzkoan Bizkaian egon da, igual euskara gehiago entzuten dela kalean, baina aldi berean, ez dakit, dirudi daudela mikro espazio edo burbuja batzuk, non euskararen erabilera zentran dago, ez? Batez ere esan duzunak gizarte mugimenduetan adibidez, hezkuntza oso erdian dagoen zerbait da, eta halako espazietan, baitera aipatu duzue, pues hori, nola zuen inguruarekin nola erabiltzen zenuten euskara, egia da, nire kasuan konturatu naiz, igual, oso importantea dela adibidez, hasiera batetik ezartzen dugun hizkuntza, ez? Niri gertatzen zen jende askorekin igual gasteiztarra dena, euskaraz hitz egiten dakiena, baina hasierako elkarrizketetan erabiltzen dugun hizkuntza erderaz balin bada, gero oso artifiziala egiten zaigu, eta askotan nago igual inguratuta euskara dakiten pertsonetaz, eta ez dugu erabiltzen. Bai egia da, gero eta gehiago joan naizela edo daudela espazio batzuk, ez? Batzutan daukatelako lotura edo militantzarekin, edo beste esparruetan, non ja, azten dira sortzen, beste motatako harremanak, ez? Igual harreman sozialago batzuk, ikasketetatik kanpo, edo lan arloan, baina ez ja igual institutuan bezala non gure artean erderaz, baina irakaslearekin euskaraz, eta nik ere lortu izan dut erosotasun puntu bat nire inguruan euskaraz hitz egitean, jendea ja harritzen balin bada erderaz dakielako, euskara hori da, wow, ez? Tximino bat hitz egiten bezala. Orduan, ez dakit. Gero baita ere niri gertatzen zait, sentitzen naizela euskararen sujetoa edo sujeto ikusgarriago bat adibidez euskaraldian. Batean daukat txapa bat, eta nik uste dut mundu guztian begietan da urteko momentu bakarra, no? Nik uste nago dela euskaldun bezala eta zuzentzen direla nire gana euskaraz. Saiatzen naiz, erabiltzen toki batzuetan, baina hori, bueno. Zaila da. Orain pantailara begiratuko dugu. Ea lauzpa bost bertsolariz gain zeinek esaten duen otsaia ondo. Ea TS soinua galdu egingo ote den. Eta ea hori garrantzitsua izan beharko litzateken. Eta berriro ere arduratu egiten naiz. Garrantzitsuena da berriro ere gogoraraztea hau ez dela bertsoi buruzko podcast bat. Oso garrantzitsua. Dena esana dago. Zeinen zaila den euskaldun izatea, bizitza triste eta ederra. Horrekin joan gaitezke igual beste 3 mende aurrera. Barkatu, parkatu. Baina arbola sarratu eta fite onartuta badaude, niri zoragarri iruditzen zait. Are gehiago, zure amaren hizkuntza defendatuko dut globalizazioaren kontra, baina konpra indeu eta 2x1 sandwich batzuk erosi, traje bainua jantzi eta plaira jungea. Euskara batua ama hizkuntza daukagunok geratzen gara. Aha. Peloa tomatzen didazu zuk niri nork nori nor. Ez, como...
Ez, broma, Euskara Batua Baina maizkuntza ez. dugunok ez dugu horrela hitz egiten. Ez dugu horrela hitz egiten. Baina agian badago jende bat baietz, horrela hitz egiten duena oraingoz. Eta beraien euskara kakotxartean traketxa denok defendatu beharko genuke puritanismoaren kontra, ez? Promoa egiteko gogoa sartu zait, ikusi duzue Amaia Bonoren Belarri Prest ikuskizuna? Ez. Ba, ikusi. Eta gero, periferia, disidentzia, besteak, borroka bateratzea. Araba, ai bebe. Araba. Eskakizun bat, utzi galdetzeari nongoak diren nire gurasoak, nire pedigriaren bila. Eta asetu ezinean, ea aiton amonak nongoak diren galdetzeari ere bai. Ez dizuelako kuadratzen oiondar batek euskaraz ongi egitea. Hori da super 20. mendekoa. Ez problematizatu nire nortasuna. Ez da arazo bat, eta izatekotan bere zinegonetik galdetzen duenaren arazoa da. Bakarrik esan nahi dut, badaezpada interbentzio inozente honek aitakeriaz komentarioak sorrarazten dituen, ni team player bat naizela, talde jokalaria. Komentario hoiek bataz bestekoz gizonengandik jasotzen ditudanez gehien bat, estereotipo guztietan jauziz, egingo dut analogia bat futbolarekin. Beti funtzionatzen dute. Venga, ba. A ber, batzuk aurrelari izan alizateko eta gol aukerak edukitzeko beste batzuok defentsa izan behar gara. Gure aurkako golak saiestuko dituena. Hau da, talde berdinean gaude. Eta periferiaren eustelan eta praktika berrien garapenik gabe ez dago euskara babesterik. Gure zikinkeria eta guzti. Beraz, agertu guganako interesa edo utzi pakean. Bestalde, horma baten kontra autopase jolasean geratuko zarete eta. Oiana Bartrak esan zuen bezala, erdaraz errezago egin arren egiten duenari euskeraz dedikatzen diot nire interbentzio txiki hau, horregatik desgrabatzen dudalako kontratatu nauzue eta. Bueno, zer deritzozue adierazpen hori? Hasiko naiz. Bueno, oso gai interesgarria. Euskararen zikintzea eta puritanismoa eta interesgarria eta iriki beharreko meloi bat, ezta? Iriki ezagun. Eta hasteko, aipatzen da bezala, ez da, errezago egin arren, euskeraz egiteko ahalegina egiten duten hoiei, txalo. Txalo zaparra da, hundi bat merezi dute. Eta, periferia hortan, ez da, euskainolez ari dianek, edo, euskarara bidean, ez da, erdara erabiltzen dutenei, hori gauza bada, eta gero beste gauza oso diferenteak izango litzateke, adiez gure ingurunean, ez da, arnaskune batean, ez da, euskainolera jotzea, edo errarara jotzea sistematikoki, horren nik uste ezberdina dela, ez da, Gasteizen, edo Zangotzan, edo Lizarrak egiten den euskainola, edo Altzon, Leaburun, edo Belauntzan egiten dana, ez da. Herri txiki horietan euskainolera jotzen danean, egia dalako euskararen ondareak galtzen ari dela, eta horrek kezkatzen hau, ez da, horren, euskararen ondare hori ezagutu egin behar da, eta erabili, eta 2024an, ez da, nola genezake euskararen ondare hori, hor pentsatu beharko da, baina oso bestelakoa da, ez da, periferian, euskainolez ari dien horiei. Euskararako bidean bada, hori txalo. Eski oso ados nago esan duzunarekin. Baita dirudi, hori igual beste hizkuntzekin gertatzen da, igual egunero sortzen dela hitz berriak, baina dirudi euskararekin oraindik jarraitu behar dugula, ez dakiz zenbat duela, ez dakiz zenbat denbora sortu egin zen hitz horiek eta ezin dienak aldatu, eta dirudi hizkuntza ezin dela eraldatu, ez? Eta nik uste dut zerbait bizia baldin bada egon behar dela halako hitzak egoteko aukera, ulertu ezaket igual tio, ez dakit zer, ez dela esaten duela 200 urte, baina inventatu. Sabino Aranak egin bazuen, no? Zergatik guk ez. Bai, nik hor, igual nahiko neuke gehitu, puritanismoaren aldetik, ez? Nire esperientziatik,
Pues bueno, euskalkia dugunok edo esan daiteke, bai, noski euskalkia izateagaz harro gauz, ez? Baina beste alde batetik batzuntzako da hori igual aitzaki bat bereizteko pues, euskara batua artifiziala edo bigarren mailakoa eta euskalkiduna pues, lehenengo mailakoa, ez? Bueno, egia esateko, justo pues, komentatzen genuen Irunek eta Bizok, ez? Euskalkia dugunok eta herri txikietako euskara dugunok askotan erabiltzen duguz erderakada pila bat. Eta askotan euskara batua dutenak hitz egiten dabe asko hobeto euskalkia dugunok. Baino, honekin ez dut nahi esan, sobea txarra denik, aurretik esaten den moduan. Baina niri irakasle batek adibidez esate osten, eske, dano gabiz alde batetik edo bestetik gure burua, ez dakit, zigortzen, ez? Batzuk, euskara batua dekielako eta euskara batu horrek lotxarazten dabilako. Eta beste alde batetik, euskalkia dugunok ez dugulako ondo hitz egiten edo pues, erderakadak sartzen duguzlako, ez? Orduan, pues, nire ustez hori esan izan beharko aitzaki bat euskararen erabilera pues, hor geratzeko, ez? Eta pues bueno, bakoitza bera euskara dauka eta bueno, ez dala alde batera itxi behar. Ez arrazoi batengatik, ez bestegatik. Nik hor gehitu nahiko nuke eta ea espuritarismoaren asuntoaretik, baina bai, periferiaren asuntoa, eta aurrekoan ere komentatzen egon ginen, eta Edurnek esaten du, edo babesten dugu danok edo utzi bakean, ez? Ze dirudiari garela beste guztiok periferia aitatasun puntu horretatik, ez? Ta periferiari buruz ari garenean eta periferian bizidan errealitateari buruz ari garenean, ari gara aiko du hauek, ez? Jo, gonbidatuko ditugu hitz egitera, ia ze errealitate daukaten, baina gero hor zer egin dezakegun nortzuk, ez? Ari dira bertakoak, ez? Eta hor geratzen da, eta hor bueltaka dabiltza danak, eta guk begiratze ditugu hortik, ez? Goitik, ez? Beste maila horretatik. Eta nik uste dut horrekin ere apurtu beharko litzatekera, edo, ez dakit, danon aldetik apur bat, ez? Eta hori Euskal Abenturan asko gertatzen zaigu, bai. Gazteak datoz eta hori lotza, ez? Tolosar bat ondoan jartzen zait, eta azten da zeta oso ondo auskatzen, eta nik aditza dakizkit, justo, eta, eske ni periferiatik nator. Bueno, vale, periferiatik zatoz, baina, lasai, ez? Ez dut jarrera hori ere barneratzen dala asko, eta horrek freno handia egiten duela baita ere, ez? Eta ez dakit, periferiaren asuntoa, ez dakinik. Begiratzen zaituzte lupa batekin, eta gutxiesten da, eta nik uste dut nire kasuan, igual daramat, ez dakit, 18 urte euskara ikasten, eta sentitu naiz seguru, duela 5 urte euskaraz hitz egiten askatasun osoz, eta azkenengo 5 urte hauetan ikasi dut askoz gehiago, nire buruari utzi dodalako, akatzak izaten eta jazta, ez? Eta ezin zara konfunditu, ezin duzu aditz bat gaizki esan, ergatiboa, Nik uste dut, zuzenketak egin behar diala momentu, une eta dosi egokitan, ezta? Eta horre, haien euskaldun zaharrok, ezta, joera izan dugu, etengabe zuzentzeko, eta azken finen, ematen nahi garen mezua izan da, zure euskerak ez du balio, euskara traketxa egiten duzu. Eta horren, hori, diskurtso okerra da. Bai. Eta esperakoa da, ondarrutar batek, euskalki ondarrutar bat izatean. Ez litzateke arraroago, ni adibidez Gasteizen hasita ondarrutarrez hitz egitea hasi dela nata. Ez dakit, no? Zer eskatzen digute, zein euskalkia dago berena, zein aukeratu beharko genuke. Hor utzi duzu galdera. Aurrera egingo dugu, eta beste galdera bat egingo dizuet. Egun bakarrizketen fenomenoak indarra hartzen ari dela dirudi. Leo, zein da zure esperientzia arlo horretan? Oso beldurgarria hasiera batean. Eta hori entzuten dut bakarrizketalari batzuen artean. Da nire lehen da biziko aldia bakarrizketa bat egiten euskaraz. Igual da mate 40 urte euskaraz hitz egiten, ez? Eta izan dugunarekin jartzen zarenean oholtza gainean mundu guztia daukalan fokoa. Eta Gasteizen adibidez nik uste dut, dagoela alde horretatik mugimendu gutxiago, egia da bakarrizketekin badagoela kopuru oso gutxi, baina euskaraz
gutxiago ere, edo kostatzen da alako ekintzak mugitzea, askotan ikusten dut, ahazten zaigula euskara izan daitekela aisialdiaren parte, bakarrik ez, eta igual, zela, ez dakit, mainguruak entzutera, no seke, liburuak erostera, eta hala, ikasketak eta formakuntzak, baina izan daitekela gure aisialdiaren parte baita. Oso ondo. Bai, nik uste klabea dela euskeraz ondo pasatzea eta barre egitea, eta bueno, pozten naiz, bakarrizketen fenomeno hau, ezta, bueno, pozten nahi dalako, eta arrakasta dezutelako bakarrizketan ari zeatenok, eta gero eta herri gehiagotan ari dira antolatzen, eta ari da euskarara hurbiltzen, bestela hurbilduko litzateken jendea. Bai. Guk hor, igual, bizipen positiboetatik lotzen dugu, eta guk espedizioa ere hortik lotzen dugulako, ez? Ez bakarrik euskara sustapena eta hilabete baten bizitzen dana, baizik eta bizipen positibo batekin lotzen dozunean zeo zer, ez duzunean fokoa hizkuntzan jartzen, baizik eta ekintza edo esperientzia horretan, horre hizkuntza baldin badea holan, ez dala ikusten baina hor dago, ez? Horrekin geratzen zara, ez bizipin hori euskeraz egin baduzu, nahi eta nahi ez horre euskera dago. Eta puntu hori guretzako nahiko klabea. Oso ondo, orain bideo bat ikusiko dugu. And now you live here, Barcelona? Oh, yes, unfortunately. Unfortunately? Different people don't speak only Catalan. People speak only Catalan here? No. Where you live? Where do you live? In the inside of Catalonia. Inside of Catalonia. This sounds like more of a you problem. Nice. You can just go to a place and be like, why are you guys speaking the language you're supposed to be speaking here? If you go to France and be like, why are you all speaking French here? They will murder you. They will take a week-old baguette. Yeah, French people suck. Okay, no, I'm kidding. What do you do, miss? I'm a translator. You're a translator, and you complain that everybody speaks Catalan around you. What the fuck is... What? Bueno, Katalunian bideo hau birala egin zen. Iritzirik alduzue? Guk flipatu dugu apur bat, ez? Baina, bueno, guk adibidez lotura egin dugu, eta ez dakigu, ez? Gure lotura hori izan da, batzuetan guk ere ez dugula balioan jartzen euskera, ez? Orduan, kanpotik datozenak ze balio emango diote, guk ez badiogu ematen, ez? Eta hor lotura egiten genuen, eta ongien hitz egiten, ez da, bueltak esaten genuen, joe. Euskal Herritik sortzen diren gauza asko, ingelesezko izenarekin doaz. Eliteko kirolarien Basque Team. Zate usu, ez? Eta gero arrazoiak eskatze dituzu, eta zabalpenerako da. Eta zuk ez dituzu ingelesezko taldeak eta izen horiek ikasten. Zergatik ez dute euskerako izen bat ikasiko. Guk ere batzuetan txikitasun horretatik eta hor jarrerarekin lotzen genuen, ez? Zelan oso barrenatuta daukagun hizkuntza gutxitua dela, txikiak garela, Euskal Herria txikia da, gure hizkuntza txikia da, dana zapalduta da horbean, gure jarrera olakoa dela momentu askotan baita ere, ez? Eta orduan, gero, olakoak eta nik uste kasue apur bat ekstremoa dela, ez? Baita ere, baina ez zaigu hain arraro iruditzen, ze batzuetan guk ere ez diogu, ez? Gure balio hori ematen, ez? Ez dago beharrik euskeraz egiteko, eta orduan, ez dakit, nik getxo baten pentsatzen dut, eta getxon ez dagoazu beharrik euskeraz egiteko bizitzeko. Zero, patatero. Orduan, nik uste guk ere jarrera hori aldatu beharko genukela momentu batzuetan, edo, saiak ere egin, eta oso saia da, eta ez da dana gure errua, baina nik uste horre guk bultzatxo bat beharko genukela. Bai, bueno, etorri zait burura, lehengo batean korriako batek esan zidan, bizilagunen bilera zutela, etxobizitza blokeko bilera, eta lehendabiziko bilera zuten, etxobizitza bloke berria da, eta bildu ziala, eta bizilagun guztiek omentzekiten euskaraz batek izan ezik. Beste horrek, euskaraz zertxo bai, baina ez omentzen moldatzen. Eta bizilagunen bilera zeizkuntzaten egintzen, gaztelera hutxean, ezta? Horren inguruneik euskaldunenetan ere, olako erabakiak hartzen ditugu,
Eta azken baten erabaki horiek garamatzate hizkuntzen desagerpenera, ez da hizkuntza txiki hauen desagerpenera. Eta, bueno, holako kasuak eta bideokoak dira egozentrismo linguistikoan adibide argiak, ez da? Denok dakigu gaztelaniaz zertako egin katalanez edo euskaraz, ez da? Eta hor beti galtzen ateako dira hizkuntza txikiak, ez da? Hemen bairudi inposatzen dirala euskara eta katalana, eta beste hizkuntza batzuk ez dira inposatzen, eskatu egiten dira. Ingelesa diez eskatu egiten da, ez da? Inposatu ez. Horren hoxe da, daukagun testu ingurua. Es como, ados nago esan duzunarekin, baina batzutan, nik uste dut batzutan egin behar dugula ahalegina hizkuntza aldatzea erekin, beste batzutan ez, segun, zer nolako espazioa, segun zertarako. Nik uste dut, pues alako kontestu batean moldatu daitekela, bi hizkuntzatan, euskara esatea zerbait edo itzultzea, baina nire lagun batze gertatzen zaie, segun eta espazioa, ze espero den zutaz, zer da, parte hartzeko, ze batzutan igual, saiatzen denean adibidez itzulpengintza egitea edo zuzurlariak jartzea, batzutan ez da funtzionatzen, ze igual imaginatu, euskaraz hitz egiten dutenak dira 8 eta euskaraz dakitenak dira 10, orduan behar da jende gehiago zuzurlatzen, no, pues gaur egun eren daiteke edo telegramen bidez, ez? Zein ikustu, kontestuaren arabera, pues beharren arabera ere modu bat, bide bat edo beste bat izan daiteke baliagarriago, kontestuaren arabera, zelatzen dut. Baina egia da, segun, adibidez, nire lagunekin, pues sartzen dira nire lagunen artean hizkuntza pilo bat, ingelesa, euskara, beste hizkuntza batzuk, orduan, pues zutabiok balin bagaude hizketan, eta hemen balin badago, hitz egin dezaket, euskara zurekin, baina momentu batean sartu altzaitut elkarrizketan, hori gertzen dut. Baina batzutan hori gertatzen denean, jende migratuarekin, o jende arrazizatuarekin, jendea como dirudi ez dakizula euskararen kontra zaudelako, eso, batzutan ematen dalako dikotomia bat, edo nirekin edo nire aurka. Eta, pues, bueno, hori igual da aurreago datorren beste gauza bat, baina, pues hori, mundu guztiak, sin más, como que daudela momentuak. Baina hala ere, nik hizkuntza bat ez baldin badakit, nik ere utziko nuke, como, bueno, zuren artean hitzekin, ez puntu batera edo bestera. Oso ondo. Hurrengoa, euskararen erabileran aisialdian gakoa dela diote askok. Zertan datza euskara abentura eta zein bizipen izan dituzue gure hizkuntzari dagokionez? Vale, bueno, euskara abentura holan labur esan da Euskal Herria ia osoa, ia esango dut, oinez zeharkatzen duen espedizio bat, gurekin datoz 15-17 urte bitarteko Euskal Herri osoko probintzia guztietako gazteak, eta bizipenak asko eta errealitate oso ezberdin asko ikusten ditugu eta bizitzan ditugu, ez? Guk beti izaten dugu euskara abentura badaudela bi aurpegi, bata dela, ohiturarik, euskaraz hitz egiteko ohiturarik ez dauzkaten gazte horiek datozenean, eta esate dutenean, agian pentsatzen duena, pertzepzioz ez, pentsatzen duena, baina askoz gehiago dakit, eta kapasa naiz, edo gaitasunaretik kapasa naiz euskaraz hitz egiteko, komunikatzeko, hilabete batez 24 ordu, beste probintzietako gazte askorekin, ze hori ere gehitu egiten da, ez? Ez da bakarrik Tolosa, baizik eta Mauleko gazte batekin, igual Mauleko gazte bat ez dut inoiz sekula euskeraz hitz egiten entzun, eta orain ulertu behar dut. Eta euskara abenturan gertatzen da, ez datoz, eta ez dakit zer esan didan. Bai esan diot, baina ez naiz ezertaz enteratu, ez? Eta hori realidade bat da, Euskal Herriko realidade bat da, eta gero badago, beste aurpegia dana, ez Euskal Herrian euskeraz hitz egiten da. Bueno, zure herrian. Baina ez, bizta altzatu eta igual ondoan dituan beste 8 errealidadea kontrakoa da, ez? Euskeraz jakin bai, baina inguruak ez dienean bai mentzen euskeraz hitz egitera, edo, lehen adibidez Leok aipatzen zuena, hezkuntzarekin bakarrik lotura egiten dutenek, ez? Eta ez ja hezkuntza zentroan, baizik eta irakasle, euskara ematen duen irakasle horrekin, besteekin ez da ere. Orduan, beti izaten dugu bi aurpegi daudela hor, lehen komentatu dugun bezala, bizipen positibo batetik positibo batekin lotura egiten dugu, ez? Azkenean, batzuk datoz euskaragatik, beste batzuk datoz hilabete batetzetik kanpo nahi dutelako,
beste batzuk datoz, abuztua farran pasatu nahi dutelako lagun berriekin, eta beste batzuk datoz kokoteraino daudelako bere egunerokotasunaz, eta nahi dutelako alde egin, ez? Orduan, bakoitza bere motxila eta bere realitatearekin guzti hori, eta beti askotan esaten dugu, hilabete baten zuretzean kudeatzen dituzun kontu guztiak, kudeatzen dituzu, esterila batean lurrean no egiten, ematen dizuten janaria jaten, ze gustatu zaizuna edo ez, lau kamiseta ematen dizkizute hilabete osorako, dutxatu bazara beste 30ekin, 120 kola komunera joateko, guzti hori gehi, gainera, euskeraz hitz egin behar dut. Batzuentzako lehenengo biegunak dira, itxaron, eutxi pentsatzen, ez? Eta gertatu zaigu, gazteren bat hurbiltza gauean, puedo hablar castellano? Segundu bat mesedez, pentsatu dezaket, ez? Buruak lertzen du, ez? Eta hor konturatzen zara, zenbat gauza gertatu ahal zaizkion bakoitzari burutik, ez? 127 gehi lantaldea, ze batzutan lantaldea, kanpoan uzten dugu zentzu honetan, baina lantaldekoak ere bakoitza punto batekoa gara. Eta nik igual ez daukat hainbesteko ohiturari, laitze kriston ohitura euskeraz hitz egiteko, orduan hor bizipenak ahalduntze bat ere gertatzen da askoren artean, ez? Batzuk azkeneko espedizioko azkeneko momentuan esate dute, jo, nik ez nekien hainbeste hitz nituela euskaraz. Ez? Edo zenbat hitz ikasi ditudan, edo datozenak euskara batua hitz egiten, baina ez dakitze euskalkiko hitzekin. Hor naste borraste bat egiten da, ez? Hor puritanismokoek ez dakitze ere esango diguten, baina hor gertatzen da, batidora baten sartzen ditugula, eta bueno, gure ustez eragin potente handia egiten dala, ez? Batzuk hasiera gogorragoa daukate, beste batzuk, bueno, ordoaz, baina, bueno, danak bizipen horrek egiten duela klik momentu bat, ez? Baina, hizkuntzarekin eta beste alor batzuetan baita ere. Gero hor igual bai komentatzen genduna espazio seguru bat dala eurentzako, ez? Osea, Euskara Abentura bihurtzen da espazio bat non askatasun osoz hitz egin aldaben euskeraz eta inor ez da epaitua izango, ez zuzendua izango, ez ezer. Orduan konturatzen dira benetan ez dala inposatzen zaien gauza bat, benetan dala gozatzeko eta harremantzeko eta bizitzeko modu bat. Orduen hortik abiatuta euskerari esan alda, pues testuinguru erdaldunetako horrek, eta igual pausu hori emoteko gaitasun hori edo ausardia hori ez da bien eukin, pues lortzeko aukera badala Euskara Abentura, ez? Eta orduen, da sortu da bizen harremanak eta sortzen dire euskeraz. Orduen, galduntze prozesua dago hor, ez? Orduen, urtetan dira Euskara Abenturatik, eta esaten nahi, bitu, nire inguruen oin emongo do pausua, eta saiatuko naz, bastakit. Pues igual hasikeran erronka txikiak, ez? Kuadriakoekin euskeraz hitz egitea eskolatik kanpo. Gero horreko pausua izan alda beste bat. Orduan, pues bai badala alduntze erako pausu handi bat. Abentura, biziko zenukete? Bueno, zalantzai gabe, sekulako inbiri ematen diate, ezautzen ditut Euskara Abenturatik pasatako gazte asko, eta, bueno, Euskara Abentura aipatzen dizut alako irribarre bat jartzen zaiagoan, eta bate baino gehiago esan izan dit, bizitza aldatu diola Euskara Abenturak, eta pentsa ingurune euskalduneko gaztea ira, eta ere bizitza aldatu dintzai Euskara Abentura esker horren, bueno, Euskal Herrian, ez da nazio mailan azken urretan sortu dudan, ez da nazio mailan, ekimen potentenetaiko bat dela esango nuke, bai. Haiekin joango zinateke leo, hau ez dago gedoian, baino? Ez dakit. Nerabeekin ez nuke hainbeste denbora pasako. Baina, esan duzuna oso importantea da, osea, oso zaila ingure euskaldunak izatea, eta niretzako, igual, 20 urte bete nituen arte, oso zaila neukan, eta ez da nire inguruko jendeak ez zekiela euskara, baizik eta ez dutela erabiltzen edo ez zegoela naturalizatuta. Eta jendeak beti esaten du, eta nola egiten da txortan euskaraz, eta nola egiten da no seke, no? Eta dirudi, pues ez dakit. No? Osea, dirudiko jarri behar duzula txip bat, edo kusumuso inbokatu behar duzula, eta da, como, jo que sé. Ez da ina raroa izan, ez? Egia da igual, gure buruak, pues, igual pentsatzen duela igual erderaz. Bueno, ni hasi nintzenen ja euskaraz amesten, ja esan ja ez dia hitz inventatuak. Pues igual barneratzeko behar da, pues hori, espazio bat, aizealeekin lotuta, eta ni goratzen dut, eskola nengoenean joaten gehiela barnetegietara, eta zeuden ezitzaiek egiten zuten
erderaz ez zekiten edo ingelesa. Orduan ba, zein behar zinuen euskaraz bai ala bai. Eta hori oso ona da, osea, ez zaizunean geratzen besterik, pues saiatzen zara eta egiten duzu modu konstiente. Eta igual hasieran izan daiteke zerbait oso artifiziala, baina nik uste dut dela, ez? Ikastaren parte. Momenturen batean ez da hain arraro sentituko hori egiten. Bueno, ba, jarraituko dugu orain bai gidoiarekin, eta irudi bat jarriko dugu pantailan. Bueno, ba, hortze daukagu grafiko bat, eta publikoaren artean, badakizue zer den grafika horri? Zuek igual bai. Bueno, ba, Orozkon 2022an egindako neurketa bat da. Bai, Ubeman dagoeneko udalerria da Orozko, baina fenomeno hau orokorra da. Zeintzuk izan daitezkeen klabeak, nola eman aldiogu buelta honi. Bueno, fenomeno orokorra dala aipatu ez eta bai, ezta arnasgune diran herri askotan gertatzen ari da, eta badira ikerketak, hor Bermeon ere antzeako datuak ateazian duela urte batzuk, eta hor bada lan bat, ba, Bermeon gertatzen dana alderatzen duna Ondarrurekin, ze Bermeo eta Ondarru elkarrengatik nahiko gertu daude, baina egoera oso bestelakoa zen Bermeon gazten erabilera datuak oso kezkagarriak zian, eta aldiz Ondarrun ez, eta hor, ba, zeatik gertatzen da hori Bermeon, zeatik Ondarrun datuak hobea dira. Bueno, lehen aipatu dut, Tolosan ere lehendabiziko kale neurketak egin zirenean, gazten artean eman zela erabilia daturik baxuena edo kezkagarriena. Orduan, datuak horiek izanik zer egin zuten, ba, momentu hortan euskara zerbitzuan ari ziren teknikariak, ba, batxilergoko eta lanbide heziketako gela guztia pasa zituzten. Gelaz gela joan ziren, datuak aurkeztuz, ezta? Lehendabizi informazio eman, eta, bueno, ba, euskararen berreskuratzen urratsak emateko, ba, hizkuntza ohiturak aldatzeko proposamena egin ez, ezta? Eta, bueno, inpaktu handia izan omentzun ekimen horrek, balio izan omentzun hiztun batzuk aktibatzeko. Orrun, ba, hiztunak aktibatzeko lehendabizi informazio eman, eta kontzientziazio hortan eragin, eta noski, ba, euskara abenturak egiten duna, ezta? Ba, euskara lotu bizipen positiboekin, ezta? Baditugu euskara abentura, gure zirkua, bakarrizketen fenomenoa, ointxe bertan late show bat ere euskaraz badegu barraka, bueno, ba, horiek denak beharko ditugu egoera hau iraultzeko. Bueno, ba, nik honen inguruen esango nebana da, konponbidea, ba, ez dakigu ez dela esan arazo hau egongo ez, baina, ba, adibidez, bueno, aurrekoan Irunegaz berbaitzen, esaten genuen globalizazioak honetan eragin asko dekola. Osea, gazten erabileran batez be, ba, bueno, ba, oso gogor joten dugu, ez, globalizazioan eraginek. Eta honegaz esan aldot, ba, bueno, eske, eneban esango bez erreferente falta dani. Osea, euskal erreferente falta ez da igual, kontua da, euskal erreferente horiei ematen zaien espazioa edo laguntzen zaiena ez, pues, gazteen gana heltzeko eta eduki ezberdinek ba, eskura eukiteko ez. Igual hortik hasi beharko gendun, benetan garrantzia emoten olako euskal herriko erreferentei eta pues, nolabait sartu ez, gazten espazioetan eta ez dakit hori izan daiteke aukeretako bat. Bai, nik horre bai, hezkuntza formalaren barruan, euskararikiko ematen dan bizipena ere nik buelta baten, bueno, nik hemen izango nintzateke, ez, buelta baten emango niok esan, proposamena, eta hau, Euskal Abenturatik ere hartuta, gazte askok esaten digutena, eta nik berak ere bizi duguna izan da, euskerako klasetan, zeita izan daiteken espazio bat, euskerarekin lotura, hizkuntzarekin lotura bat egiteko momentua, dala, ea nor heltzen dan bostera, gainditu duzu eta listo, ez? Eta hor geratzen da. Lotura hori egiten euskara hezkuntza formalarekin, eta gero, ba, alaitzek esan duena, ez? Erreferenteen kontua, ze ikusgarritasun puntu ematen zaion, zenbat ate ireki daitezkeen euskara kontsumitzeko, eta nik uste momentu izan da, oza, euskara saioak izan daitezkela momentu ona hori, ez? Mai gaineratzeko, eta gero, euskara saioetan egiten dana da, Maritxu Norasoa abestia, 8 urtez jarraian, utzuneak bete, eta jazta. Eta hor geratzen gara, ez? Eta aditz taula, eta ia nork betetzen duen arinago, eta hobeto, nork ikasten dituen aditz danak, inork ez ditu erabiliko, ez dakik eskugu erabiltzen. Orduan, zelan, gero, zer da geratzen zaigun lotura, ba hori, hezkuntza formalaren barruan, ez? Eta gero hortik kanpo, ja erosonago, eta orduan ez dut erabiltzen.
Ordan nik horri, nik uste buelta bat eman behar zaiola nahiko handia eta nahiko potentea, ez? Nik uste momentu horiek direla, saioak, ez, struktura rigido horretatik ateratzeko momentua ere izan daitezkela. Akita irakasle igual, baina momentu hori aprobetsatu beharko litzatekela uste dut. Bueno, ni euskara irakaslea naizenez. Guztiz ados eta iruditzen zait euskara irakasleon helburua izan beharrula, euskaraz komunikatzen, irakastea, baina euskal hiztun aktiboak sortze ere bai. Eta hain iruditzen zait ez duela euskara irakasleen helburua bakarrik izan behar, ezta? Askotan aipatzen dugu denok era euskara irakasle, ze beste ikasgaitan ere euskara behar dute. Orduan, bueno, denon lana izan behar luke, eta hori euskal hiztun aktiboak sortzeko, bai esparru formalean eta ez formalean, bestelako dinamikak eta martxan jarri beharko ditugu, bai. Aipatu duzuela Maritxu nora zoazena besteri. Nik uste dut, igual aldendu behar dugula euskara folkloretik pixka bat. Esan nahi dut, bai dela, ez? Euskal kulturaren parte bat, baina ezin gara geratu. Zer, atzera begira, adibidez nire ingelesa ikasteko prozesua oso ezberdina izan zen. Pues gustatzen zaidalako musika eta musika pilo bat entzuten duelako, telesaia gustatzen zitzaizkialako, eta duela gutxira arte nik uste dut ez nituela inbeste referente musikalak euskaldunak zienak, kenduta, pues, alako talde dinosaurikoak, aspaldikoak, edo entzuten duzuela, edo roka, edo ez dakit, como genero oso zehatz batzuk, eta nik uste dut gaur egun dagoena panorama kulturala oso aberesgarria dela, ez? Pues, genero ezberdina. Azkenean, jendeak entzungo du, gustatzen zaiolako rolloa, eta ez, entzun behar dut zerbait euskaraz, orduan jarriko dut Doraemon, pues, izateko baita ere eskura, eta aipatu duzun gaur egonko formato horiek, telesaiak, plataforma digitaletan, al final edukiak, podcastak gaur egon daude como gai pila bat, ez dituzunak entzuten edo kontsumitzen euskaraz egoteagatik, baizik eta zure interesekoak direlako. Bai, eta ez asmatu behar regula, ez da gazteak hortara hurbiltzen zen, nik lehengoan aipatu nienean barrak eta badakizu eta primeranen daukazio ikusi eta behiatzen zion ezei dau kontatzen primeran zer da hoi eta hoi pentsa Tolosan eta igun euskaldun baten orduan, bueno, ez dakit nola, baina asmatu beharko dugu, irist daikezela, ez da, euskaraz daukaten aukera hoietara. Horrere, eta ni ez naiz ari naiz mundu guztiarekin sartzen, berdin du. Txan nahi dut, primerankoarena oso ondo, baina gaude berriro, ez? Primeran, plataforma bat, horrezkina baten dagoena, erregistratu behar zara, eta orduan kontsumituko duzu euskeraz. Oso ondo. Bainik, ez da? Bai, baina baina ez daukazu zure egune, eta horretara joan behar dozu, ez? Eta ez, gazteak erakarri behar ditugu. Erakarri, igual gu ere joan behar gara, ez? Ez dakit, beti dago zentsu bakarrekoa da, beti. Eta, ez dakit, Horri ere beste buelta bat, nik danari buelta eman diot gaur, Eta hiei galdetu. Batzutan pentsatzen da gaztek zen nahi duten, eta ez dakigu zer nahi duten, igual nahi dute beste gauza bat. Nahi dute... TikTok euskaraz. Roblox euskaraz. Jarri behar dugu. TikTok euskaraz. Ekitaka. Baina, agian, bitu, sortu dezakegu. Josu, zurekin noa, bale? Urteak daramatzu zuen galtza hundin lanean, eta zein ekimen edo eskaintza garatu duzue, gazteoi begira. Bueno, asko, ez da, hainbat izan dira urtetan zehar, eta igual berrienetik hasita, ointxe bertan martxan daukagu gazteentzako lehiak eta atzo jarri zan martxan, da mi luze, zurekin bat, pasapalabra estiloko, ez da, galderetan oinarritutako joko lehiak eta hoxe kanporaketak atzo martxan jarri zian, eta datorren lan batean izango dugu finala, eta hor parte hartzen nahi dira, 14 urteko hainbat gazte, eta bueno, atzokoa primeran atera omentzan, orduan, bai, pixkat, euskeraz une atseginak bizi ditzaten, erortako ekimenak, edo, aipatuko nuke beste bat agian, sormenetik gurera izena du, eta hor, egiten duguna da, hau ez dugu Tolosan egin, inguruko herrietan egin dugu, bizialdi taldeen eta gaztelekuen bitartez, herri hortako gazteak elkartu, eta, bueno, ze euskal erreferenterekin nahi zenukera izan solasaldi bat, edo elkarrizketa bat, eta
Orduan, prestatuko lukete, solasaldi hori, eta gero etorri herrira, eta harekin solasaldi bat egin, gaur hemen egiten ari garen moduan. Eta gaur hemen egiten ari garen moduan, beste ekimen bat, batxilergoko ikasleekin egiten dugu, hitzartzea izenekoa, eta izaten da, hori, Tolosako batxilergoko ikasleak bildu, eta ikasturtean zehar galtzaundiko teknikariarekin aritzen dira gai bat lantzen. Esaterako azkenekoan estres linguistikoaren gaia landu zuten, eta gero ikasturte bukaeran egin zuten mai inguru bat, gu hemen egiten ari garen tankeran, ezta? Eta horrela zer lortu nahi dugu, alde batetik, ezta, euskararen gaira hurbil daitezen, momentu atseginak igaro ere bai, eta gero, post txikiak hartzen ditugu, agian urte batzuk pasatakoan, eta galtzaunditik, ekimenen bat martxan jarri behar degunean, demagun, ez dakit, euskararen eguna, edo euskaraldi antolatzeko batzar bat egiten danean, hor etortzen direnean gazte horiek, ez da, esaten zu, agian egiteko modu bat hau izan dakieke, ez da, gaztetxotatik eta hori lotura hori egin dezatela galtzaundirekin. Eta gero, ja ikuskizun handiagoak ere antolatzen ditugu, umore gaua antolatuko dugu aurten bigarrenez gure zirkuko karpan, hori gau honetan izango da. Iaz arrakasta handia izan zen, gure zirkuko karpa bete egintzen. Eta bakarrizketak Antiontegieria ekarriko dugu otsailean Leidorrera, eta ja sarrera guztiak agortuta daude. Eta ekintza handi horietan hurbiltzen da bestela hurbilduko litzateken jendea, eta, edo esate baterako gau beltzaren arira egin dugu aurten kale antzerki bat. Eta kale antzerki hori izan da misteriozko antzerki bat Alde Zaharrean, eta horrela, aurre eta gaztetxo askok Halloween ospatu ordez, ospatu dute gau beltza eta euskeraz kale antzerki bat ez da ikusi dute. Horren, era hortako hainbat ekimen egiten ditugu. Bestelakoak egiten baldin bat dituzue, joango gara. Erreferenteak aipatu dituzu, eta erreferente falta direla, askotan entzuten dugun mantra da, ez? Baietz lauron artean, zerrenda polita osatuko duzuela. Ez dakit, nik hasiko nahi zaber, Ilaski Serrano. Beste bat. Asko dira, beste. Bueno, adibidezuk aipatu dozu zenak, ez? Tegiera nahiak izan daitezke batzuk, izan daitezke edozein euskara elkarte, dauzkagula pila bat Euskal Herrian. Gero proiektu ezberdinak, ez? Herrigorako proiektu adibidez, euskaren alde egiten da bela beste formatu batean. Musika talde asko, nik uste gaur egun gainera musika talde, gazteek osatutako musika talde desenteari direla, Nibet bat buruatzen zaitoren adibidez, Josela hor topera, Zukena be bai hortik dabil, horiek musikan nik uste nahiko ondo, abiltzala, momentuz. Barrakaz komentatu zuzuk, Gora Bihotzak ere hor bertan referente asko doaz, ez? Gonbidatzen dituzte. Zure txanda da. Ez nik uste musika aipatuta esaterako Iruñerrian eta Iruña inguruan oso gauza interesgarria gertatzen nahi diela azkenaldi hontan, eta hori Iruña aipatutan Laba aipatuko nuke, Gaztelu plazan dago, eta sekulako ekimena iruditzen zait, Euskalgintzako beste hainbat proiektutan dabiltza Laban, eta Labara hurbiltzen dira bestela Euskalgintzan ibiliko heliaken, ezta beste hainbat lagun, eta sekulako lana egiten nahi dira. Gero aipatuko nuke, eta ni Tolosarra izanik eta inauterizalea izanik, ezta? Iparralden, inauterik nola bizi dituzten, eta hor, maskaradak egiten dituzte, edo baugate beste formatu bat libertimendua izenekoa. Eta oso formatu interesgarri horitzen zait, lantzen dituztelako, herri antzerkia, bertsoak, musika, kantua, eta dira herritarrak hori antolatzen dutenak, eta aurrera eramaten dutenak, eta esateako baigorrin egiten da, eta iruditzen zait oso formatu interesgarria, eta esportagarria beste herri batzutara, zeutu beharrekoa, bai. Ez dakit. Iruña aipatu duzuela, nola ez, Albina Stardust, Divina Komedia eta Euskal Herriko drag guztiak, ari diela nik uste dut paper oso beharrezko bat egiten. Ez dakit, euskaraz ari dien edabide libreak edo alternatiboak, ez dakit, Alabedi bezala, alako espazioak, liburutopia, non azkenean batzen da pixka bat musika, liburuak, poesia,
Eukor, Ipar Euskal Herri batzen zenutela, bueno, hor baduz, Siberutz, Zutik, puntukakotz, gazteak dira, ez dakit basoa beti, bete abestia daukate hor single temazoa. Kabareta dituten altza Lili, Prefosta elkartetik, atarratzeko Prefosta elkartetik dabiltzanak. Ikuste badaudela, batzuetan, eta hori Euskal Enturan asko gertatzen zaigu, sartzen zaigu, begietatik sartzen zaigun horietara goazela, ez? Orain modan edo ikusgarritasun handiena ematen zaien talde, elkarte eragile horietara, ez? Eta gero, apur bat horiek kenduta, ikuste duzu atzean badagoela mapa polita egin genezakela. Eta saretu behar regula hemen hegoaldeko Ipar Euskal Herrikoekin, hor badaukagu muga bat, eta ez ditugu ezagutzen ez da zerra nahian, eta oso gauza interesanteak gertatzen nahi dira, Bueno, joango gara, ja, maitzen. Idurre Eskizabel, Euskal Herriko Euskalgintza Kontseilutik. Duela astebete gutxi, hau esan zuen, adierazten dugu euskara eta euskal hiztunen komunitatea larrialdi linguistikoan dagoela. Ados zaudete? Euskara ezagutu nuenetik beti egon da, ez? Beti egon da, no? Egoera horretan, gero eta igual hiztun gehiago doaz, baina beti egon da arriskuan. Zuek esango zuen, Euskaldun zaharrak. Ez, eta guk arnasgune batean bizita, eta batzutan iruditzen zaigu oasi batean gaudela, ezta? Eta, begiak ireki beharrik dugu, eta ikusi Euskal Herri mailan realidadea zein dan, eta bai, kezkatzekoa da, eta Euskara larrialdi egoeran dago, eta horraz jabetu behar dugu, eta martxan jarri, eta larrialdizko plangintzak martxan jarri, bestela, erabilera datuak kezkagarria dira, eta ez gurean bakarrik, Katalunian kezkatuta daude katalanan egoerarekin, Galizian ere bai, eta gu zertan ari gara, ezta? Eta ona, nola heldu gara? Ukor komentatzen genuen, olako idurraren kontra ez naiz joango, baina esan nahi dut. Ardura beti jartzen zaigula guri, ez? Eta esatu, larrialdi linguistikoan gaude ez dakitzen bat urtetan. Eta administrazioan non daude, eta planak non daude, eta non gaude. Zelan heldu, beti da, ez? Edo, gure sentsazioa da apurro, da Euskal Herrian txanpiñoiek bezala elkarteen eta mugimendu, ez? Mugimenduetatik bultzatzen den kontu bat dela, baina gero, baliabideak nortzu dituzte, ez? Edo nortzuk erabiltze dituzte, hoiei zer, eskatu beharko zaie, eskatzen zaie, badakit, baina esan nahi dut, ardura bakarrik gurea da, beti ez, berantza begiratzen da, eta erabiltzen dozuen gehiago erabili behar dozu, Bale, bai, ondo, baina, zer, orgoitik norbait mugituko da? Estres linguistiko larrialdi guzti honen honi heltzeko, ez dakit, ez dakit, guri hori irakurri genuen esan genuen, ez berriro honekin, ez dakit. Amorru puntu batetik, bai, ez dakit. Bai, lehen unien galdetze osten irunek eta zetozten, baina eiatzu iruditzen normalizatu dugun edo onartu dugun gauza badala, bai, egize da egoera hau dala, baina eske, ja, heldu gara puntu batera esaten dugula, bai, hizkuntza gutxitu da eta larrialdi egoeran gauz, bale, eta jazta, eta horrela pasako duguz beste ez dakizen bat urte, eta bai, eta larrialdi egoeran dau. Baina hori, irten bidea bilatzeko aleginik egiten da, bai, espazio konkretu batzutan, baina listo hor geratzen da. Ordan, igual hasi beharko ginake normalizazio, egoera honetatik aprobat urtetan ez, eta esan, bai, normalizatuta dekogu, baina ez tondai normalizatuta gotea hau, ez? Pues emongo dugu pausuek. Nik uste dut gutxitua badagoela, baina ez dut uste desagertuko denik edo desagertzeko behar daukala. Adibide bezala jarriko, nik baitut beste ama hizkuntza oso minorizatuak nire jaioterrian, ez daude ez da instituzionalizatua, eta hala ere gaur egun bizirik daude, orduan, badago nik uste dut dauela esperantza puntu bat, eta nik uste dut hizkuntza guztiak ez dutela izan behar, adibidez, ingelesa bezala, ez dela hegemonikoa, izateko leku bat, izateko garrantzi bat, eta bizirauteko. Nik uste dut izan daiteke txikia, baina
bizirik mantendu daiteke, eta naiz eta ez izan munduko zerrendan bigarren postuan, pues bizirik jarritu daitekela. Nik uste euskararen berreskuratze partziala hau izan dela, hor, gizarte mugimendu potente bat izan dalako, eta hiztun komunitatea konprometitu dalako, eta horrek jarri du berreskuratze prozesua martxan, eta gero instituziok ere urrats batzuk eman dituzte, baina ez dira nahikoa, urrats gehiago eman behar dituzte. Eta lehen esaten dezuenakin, guztiz ados, guztiz ados. Eta ia, bukatzeko. Bueno, esan. Bakarrik esan nahi nebana da, pues, batzuetan dela pa cumplir expediente, ez? Esaten dena, pues, hemen daukagu, ez dakit, plan bat euskara sustatzeko gazteen artean bai, baina gero benetan igual esteko, osea, ez da realitateagaz pues, bat datorren gauza bat, ez? Da igual esteko nundik hartu, ez nundik aurrera eraman, ez ezer. Eta azkenengoa. Aginte makila izango bazenute, zer egingo zenukete? Nondik hasiko zinateke? A ber, egia da, toki guztietan doainik dela erderaz ikastea, baina nik izango banu, ez dakit nola esan duzun, aginte makila, ez dakit, egingo nuke euskara ikastea doainik izatea. Ze nik uste dut mundu guztiak ez daukala euskaltegi batean ikasteko gaitasuna edo gaitasun ekonomikoa edo soziala, eta nire kasuan, ez? Pertsona migrante bezala nire ikasketa prozesuan ikasi ez banu, oso zaila izango nuke. Ja zaila egin baldin bazait euskaldun guneetan sartzea, eske bestela da ezinezkoa, eta gainera ordaindu behar duzuna, eta ikasi behar dituzun ordu guztiekin, osea, igual beharko zenituzke 50 urte ikasteko euskara. Bai, guztiz ados, euskararen ezagutzaren unibertsalizazioa lortzeko, hor, baliabideak jarri beharria, eta hori, doakotasuna, ez da lortu euskaldegietan, eta hezkuntza formalean ere, baliabide gehiago beharrira, hor, aginte makia dutenek, askoz gehiago egin dezaket, eta egin behar lukete, eta gero bestetik, ofizialtasuna Euskal Herri osoan, ez da, oraindik ere, Iruñan, ez da, suhiltzaile izan nahi dutenek, eta hor, langile, ez da, lan deialdi publikoetan aurkeztu, alemana jakiteagatik hor meritu hori baloratu egingo zaie, eta alemana jakiteagatik zenbait puntu izango dituzte, aldiz euskeraz jakiteagatik ez, zero, ezta? Hor noixe da egoera, eta bueno, Ipar Euskal Herriko egoera ere, hoxe, ofizialtasuna behar du hizkuntzak, euskaldunon hizkuntza eskubideak errespetadak ezen, eta biziraupena bermatu dain, eta bestetik hor, aisialdian ere, lortu behar genuke, esateako herrietan aurrei behira eta gaztei behira euskerazko eskaintza ez da areagotzea, eta bueno, hor, pantaietan ere lan asko dago egiteko, hor pantaiak euskeraz ekimena, eta bueno, urrats gehiago eman behar liateke pantaietan ere. Ez dakit, formula zein den, nik uste dut erabileran ere eragin handi bat egin behar dela, ez? Ikastearekin bakarrik nik uste hor ikusi dugula zein izan dan, ez? Buelta hori, ez? Ikasketan edo gero eta jende gehiago daki, baina erabilera gero benetan zein da, eta uste dut lotuta lehen esaten genunarekin beharrarekin, ez? Erabiltzeko behar, ez behartu baizik eta sentitu dezagun behar dugula euskera erabili, ez? Eta berriro diot, berdin ikuste hor administrazioek daukatela txorakeriak izango dira, baina kartelak eta begietatik sartzen zaizkigun gauza asko, herri batera edo bestera zoaz eta kriston aldea dago. Zatu zuei, hemen kartelak euskeraz daude. Eta txorakeri bat irudi, baina horrek ematen dio indar bat, bultzada bat, ematen dio maila, ez estatus bat, hizkuntzari baita ere. Eta nik uste horretan ere eragin behar dela, ez dakit. Bestela bakarrik ikastearekin, bai, baina uste dut horran kamotzo eratzen garela. Bai, bueno, eta gero hor, atzo eukine balako lagun bategaz elkarrizketa, adibidez, AEK eta olako lekuetan bebai, ez da bakarrik akademikoan zentratzen den gauza bat, AEK-atik bai egiten da pila bat ekintza, eta dana daulotuta, pues hori, aisialdiagaz, ez? Azkenean, ez dakit, AEK-atik joaten die, ez dakit, mendira, bai.
mendira adibidez, ez? Orduan, emoteiakola garrantzia horreri, osea, aisialdi momentu horreri, eta lehen Irunek esateman bizipen positibo horreri, ez? Azkenien akademikoan izten badugu, zuek esaten duen moduen, ez dugu aurrera egingo. Euskeraren alduntze edo, bueno, erabileran. Oso ondo, bueno, gonbidatuekin solasaldia burutu dugu, eta orain ohikoa litzateke publikoari galderak egitea, aukera ematea, baina horren aurretik, Leo, Josu, Alaitz eta Irune, gonbidatuetako bati nahi duzunenari galdera bat egiteko, eskatuko dizuet. Galdera pentsatu nahi baldin baduzue, Euskara Abentura zer erakusten dugun bideo bat jarriko dugu, bale? Jo, azkeneko audioa ja bidali beharra, zei pena baten didan. Izugarri askar pasazait espedizio bat. Nire ustez, Euskara Abenturaren gauzarik bereziena da, dela leku seguru bat, euskaraz hitz egiteko, eta hemendik ateratzean ohitur hori jarraitzea beste batzuei bultzatzeko edo laguntzeko. Benetako altxo bat hizkuntzarenako eta ni bezalako gaztenako. Azkenean, erabiltzen dut euskara eta euskaldun sentitzea ez kanpotiaga nire egian. Euskara Abentura dela gune bat, euskaldun sentiarazten zaituna. Sentitu ni neu izateko aukera eduki dudala. Jende berria ezagutzea, euskalki desberdinak entzutea, eta normalean erdera gehien bat erabiltzen dut hitz egiteko nire lagunekin taolan, baina orain saiatuko naiz euskara askoz gehiago erabiltzen. Biziki polita iruditu zait, eta iparraldean olako gune gutxi bada nire ustez. Oso pozik nagoela eman diazuen aukera honekin. Euskaraz hitz egiten ari naiz egun osoan. Egia da batzutan kosta egiten zaidala eta gaizkitza egiten dudala, baina oso pozik nago saiatzen ari naizelako, hori lotxari gabe, beldurri gabe, eta gehiago ikasteko eta hobetzeko gogo handiekin. Naiz eta hori guzia izan, beti euskaldun sentitu naiz, eta uste dut Euskara Abenturak, edo Euskara Abentura espedizioak, sentipen hori azkartu duela. Espedizioa aukera hona izan da askontzat, gehien bat euskaraz lehen hitza edo euskarazko lehenengo pausoi ematea hoitzeko. Beste gauza polit bat, bada, Euskal Herriko leku guztietatik datorrela jendea, eta orduan beste euskalkietan murgiltzen zara, eta hitz berriak ikaste dituzu, euskalki berriak entzute dituzu. Jo, askotan, ez nola pentsatzen Euskal Herriko hainbat txokotatik jendea ezagututa izango nintzela kapaz haiek ulertzeko eta erlazioak sendotzeko. Lagunak egin ditut, euskalki berriak ikasi ditut, entzun ditut, euskaraz egin dut eta entzun dut egunero. Baita ere ikaz, saiatu naiz hitz egiten. Euskaraz aritu naiz, eta euskaraz kantatu dut, dantzatu dut, eta hori guztia. Bizitu niz euskaraz, sinpleki. Euskararekin eta euskal munduarekin neukan harremana azkenaldian gutxiagora joan azela, eta uste dut berriro ere piztu dela hor ezakitzugar moduko bat. Hau, aski hunkigarri atxeman dut. Orokorrean beti euskaraz hitz egin dut, eta horrek irakusten dit ere euskaraz bizitzea posible dela, eta ez dela ilusio bat. Azken finean eman dizkia lagunak, sortu diren harremanak. Jendea kristona da, oso jatorra. Bizi izan dugun egun hauetan ez ahazten, eta azkenean familia bihurtu gara. Galderaren bat? Bueno, balde batetik, Josuri, euskara irakasle zaren heinean, eta beti esaten dugunez hezkuntzatik, gazteengan eragiteko ahalmena dekogula eta esparru bat dala, ez? Zer egingo zenduke zuk gazteen artean erabilera hori bultzatzeko hezkuntzatik? Nik uste eskolak asko egin dezakela, bakarrik ezin du, hori argi da, eskola bakarrik ezin du, baina eskolatik ere egin dakieke.
Eta hor baira adibideak, eta guk gurean daukagu Euskaraz bizi proiektua. Eta proiektua gurera iritsi izan Lizarrako ikastolatik, bai? Gure ikastolako irakasle bat aspaldi Lizarra juntzalako, eta jabetu zalako han patioan aurrak euskaraz aiziala, Lizarran. Eta horren atzean zertzegon, Euskaraz bizi proiektu bat. Euskaraz bizi proiektu da justu, hizkuntza bizipen positiboekin lotzeko ahalegin hori egitea, ezta? Txiki-txikiratik, bai, afektibotasun hori, ezta? Transmititzea euskararekiko, eta ez txikitan bakarrik, gaztetan ere, bai. Orduan, eta gaztetan zer egin behar da? Hiztun horiek aktibatu. Ze horre badira gazte ekintzaileak eta saltxeroak, orduan, haiekin bildu behar da, haiekin hitz egin, galdetu, nola ikusten duten egoera, zer egin nahi duten, entzun, asko hitz egin, baina batez ere asko entzun, eta hortikan, ekintzak martxan jarri. Eta, bai, martxan jarrita eta hor talde txiki bat martxan jarrita, ingurukoak ere mugitzen dialako. Bai. Bale, oso ondo, orain inguru azalduko dugu pixka bat, bai, eta, bueno, bai zuei, bai publikoari, ez? Hemen Urduñako jendea dago, eta, bueno, eskualdean gazten artean euskara ezagutza oso handia da, baina erabilera non dago gakoa, prestigioa, autoestima, gaitasuna, zergatik lotsatzen gaitu euskarak. Publikoa hemen. Anatzetik. Hane zu Urduñatarra zara orain, baina, bueno, Lasartekoa zara, a ber. Bai, nire justez eta nire zona euskalduna dago. Eta errepunte Lasartetik Urduñara etorri nitza, eta, bueno, batzen euskaraz tekila, baina ez dut egite. Eta, karo, ni nahitan lehetxez, euskaraz tekila. Orduan hasieran behaiek euskaraz zidaten, eta joia parrandan, absortuzia. Eta azortik ez zuten. Baina gero gehiago ezagututa, konfiantzakin eta hola, bai ikusten dut, gero jendean ere gana datorrela, eta euskaraz hitz egiten dut. Baina azkenen kosteite zaiela eta konfiantza falta horrek ere askera egiten dut. Ze bai badakite, baina nola behaien artean ez duten hitz egiten, ez dute igual euskaldun zaro baten aurrean akatsik indai eta orduan isilik. Bueno, besterik. Zuen artean norbait, gonbidatu galdera bat egin nahi baldin badio. Nahi bezuen. Ni galdera bat egin nahi dut. Lehen hitz egin duzu periferiari buruz eta referentei buruz eta bi gai horiek elkartuz. Nola ikusten duzu, ez da kritika, baina nola ikusten duzu edabide batzuetan euskal erreferenteak diren eta adibide batzuk jartzearen Chill Mafia, Jon Gotson, Aldaparena, Didako kide bat euskararen erabila esain zorrotza edo dotore erabiltzea, hori uste duzu gazteetan ere influentzia izango duela. Ez duzu uste beraiek ere euskal referenteak izan da ardura daukatela euskara hori ez ekiritzera edo... Bueno, nik uste dut, gazteek ja etxeite dutela batueraz, ez? Euskainolez, inork eskatu gabe. Ez dakit, batzutan igual jartzen dugu euskaltzaindiaren ardura como norbanakoetan, eta nik uste baita dela errealitate bat, eta egin behar dugu egiten dugun bezala ez, eta erderaz gure buruai baimen ematen diagun bezala horrela egitera, ez dugu esaten, su estimado! Komo anda uste, ez? Inork ez du horrela egiten, nik uste dut egon behar dela, ez da uste duzu ez zuek?
Bai, a ber, nik uste euskara irakaslea naiz, orduan ari naiz etengabe ez da ikaslei esaten ala ez egiteko, ez da? Baina, karo, hori naiz esaten Tolosan eta ingurune euskaldun baten, ez da? Nik uste oso diferente ala, eta adibidez, ba, ITB-en eta edabidetan behar genukela askotariko erreferenteak, ez da? Ba, Chill Mafia eta alakoak bai, baina beste erreferente batzuk ere bai, ere? Ingurune erraldunetakoak eta euskaldunetakoak, hegoaldekoak eta iparraldekoak, orduan bai, nik uste hori behar degula, askotariko erreferenteak izan edabideetan, Nik honekin kriston kontraesana daukat. Eta da askotan espedizioan eta lantaldean asko hitz egiten dugun gai bat. Eta kontraesana da, baina bai egia da errealitate ezberdinak hartzen baldin baditugu, agian Jon Gotzonekin bat askok egiten dute euskaraz hitz egiteko ohiturarik ez daukatenak. Agian euskaraz hitz egiteko ohitura daukatenek ez dute, tipo hau zertan ari da. Baina ohiturarik ez daukatenek, ostra, honekin hitz egin dezaket, ze txarto egiten baldin badut, nire maila berdinan dago, ez? Akatze bat egiten baldin badut, ez? Gero ere hor, edabideekin eta gertatzen denanik ere uste dut dela, zergaitik jartzen den jende hori. Da eusketa hizkuntza asuntoa, da gerraz egiten digulako, bere jarrera, horren ikuste ere horrekin jolasten dutela. Hizkuntzari eragiten dion, ba, seguruenik bai. Nik uste horrek bai eragingo dio. Baina uste dut erakutsi beharko genukena dela non dagoen muga, ez? Eta non dagoen ezberdintasuna. Hau da, nor ari den irrasaio bat egiten barre batzu botatzeko, eta nor ari den teleberria irekitzen notizio edo serio bat emateko, eta orduan hor Jon Gotzon jarriko bagenu, ba, bueno, igual, ez? Eta oso, ze puntura arte, ez? Baina bai, kontra esankorra da, baina karo, nik uste dut ere, behiratu barla nondik gatozen, ez? Ez nahi dut, zer da guri erakusten digutena? Ondo hitz egitera? Ba, depende, non, ze herritan ere, ez? Baina, bai, ados egon naiteke zuen. Osa, nik ere ez dakitzen dan erantzun zuzena, baina, bai, zagitu. Bai, nik uste dut hor bat egiten dut Josugaz esan da benien egon behar diela euskal hiztun ezberdinek, ez? Osa, azkenean dana jartzen baduguz akademikoki onak direnak, ez da errealitatearekin bat datorren gauza bat. Orduan dana pentsauko dabe, nik adibidez ez dakit, eremu erdaldun bateko gazte bat, demagun heldu dala edabide batera lan egitera, ez? Baina, bueno, ikasi dago euskeraz, badaki euskeraz, baina igual ez da euskaldun sar esaten dugun moduan gure jakulak guztetan euskaldun sar edo barri, baina, bueno, ez dala, ez? Ba, igual Jon Gotzonen moduko referente bat eukiteak hor, ahaldunduko dau pausu hori ematera, eta urte batzuk barru, igual euskaldun sar izatetik euskaldun barri izatetik euskaldun sar bihurtuko da, ez? Orduan, nik uste ez dala, ez dakit, egon behar diela hiztun ezberdinak edabidetan eta leku guztietan. Nik faltan botatzen dut euskalki gehiago baita, osea ez? Eta nik uste dut, como que kontraesankorra da, osea, akademiatik kanpo, hobeto ikusita dago euskalki bat erabiltzea, baina gero hezkuntzan eta alako komunikabideetan, ez, pasatu behar zara, batuera, orduan baitere, ikusten dut dabala jende asko aldatu behar duela bere hizkuntza mekanikoagoa egiteko. Hori, eta hor, erregistro formaletan, bai, batu beharko dugu, gaur eguneko aurkezleak ez da, Teleberri, bueno, euskeraz, gaur eguneko aurkezleak, harek batuan egin beharko du, baina bestelako saio batzuetan, demagun barrakan, eta hor bilatu aniztasun hori, eta bai, kolaboratzeetan, baita gonbidatuetan ere, eta nik hor faltan sumatzen dut, Ipar Euskal Herriko, ez da, euskalki horiek presentzie gehiago izatea. Besterik? Bueno, 5 minutu geratzen baldin badira, eta ez baduzue galderarik egin, gonbidatuak agurtuko ditugu. Bai? Gogoratzen dizuet, hori, 10 minututan Julen Azperen bakarrizketa izango dugula Foru Plazan, hemen alboan daukagu Foru Plaza, eta bukaeran zizkamizkaren bat baldin badagago, bueno, orain da aukera, ez? Eta bestera,
Bestela, besterik gabe, eskerrik asko Leo, Irune, Alaitz eta Josu, ez? Eta ona hurbildu zareten guztioi. Ondo izan eta, beste batean ikusiko dugu elkarri, bai? Eskerrik asko.